Kaixo, Jokin Mujika naiz, kasu honetan nator bideotxo bat egitera bosgarren bidalketaren inguruan, ikasleen elkarlanaren evidentziatzea. Hemen, igual hobeto, hemen ikan egingo dut. Vale, bidali dezuen lana idatzizko da, más o menos denak daukate beraien formatu berdintxua. Landuko dugun gaitasuna eta zen mailatan hartu dut hemen ikusi daiteken bezala, pixka preparatu da bideoen errotik. Hemen dauket, bale? Eta, kasu honetan hartu dut aurreratua, eta bilaketan, hemen hitz egiten duen, nahi nun esan, leheneik eta behin, zentratzea aldera, postpuntu dela, baina batez ere zentratuko naizela beti jarduarenen azalpena, bale? Aurreneko pixkat azalduko dugu gehiago, baina hemen azalduko dut hobetogo lorpen adierazleak zehatzeko. Evidentzia motak eta lorpen adierazlea, por supuesto, hau ariketa bera izango zen, eta tresnak. Google asko erabiltzen dut ere, gure eskolan Google asko erabiltzen dugulako, bale? Ez dago beste azalpen, makiavelikorik. A ber, bilaketak, hemen ikusten dezute, iturriak ez fidagarriak eta horrekin kontu zibio ardala, araudia ofiziala begiratu behar ditugula, fabrikantzaien katalogoetan saltxiatu behar dutela, eta honen inguruan talde lan bat egin, aurkezpena eta eusnarketa eta balazia. De acuerdo. Hurrengoan, jokabide arauak, jokabide arauak hau eginda pixka bat lana bera nola prestatu, nun gordeko ditugun gauzak, etiketak ere bai, softwarea preparatuta okitzeko, erabilera arduragabekin kontu zibiltzeko, maskena egin baino, ariketak teknikoki zehatzak egin baino, hemen dago lana egitearen gidalerro bat egitea, bale? Gero beti bezala, ondorio partekatzea talde handian, aurkezpen bat gidalerro bat eginez, eta ondorio eta horrozenarketak. Eduki digitalekin, berdin, hemen ja zentratu naiz, nik uste dut FPN hemen lanbidezeketan hemen bai daukagula zea handia, jarri eta nivelik handiena probatzea aldetikan, uste dut 27. horrian, hemen oso aurreratua, hau xe jarri dut, bale? Eso zela. Zergatikan, hemen profesional batzuk izan barko dutelako, gure ikasleek eta gure formazioan hemen jarri behar dugu, inziditu behar dugu, bale? Eta hemen berdin, hemen ikusten dezute, eduki digital pila bat ikasteko beharra izango dute. Aprobetxatuaz hemen ikasten ari garela, horrelako edukitze batzuk jarri beharra jarriet, edukiak egin ditzaten, bale? Kasu honetan izango ziren eskema elektrikoak eta etxeetarako egin behar izatea proiektu baten barruan. Erabilpena. Hemen informazioaren erabilera nola egin behar dugun, kasu honetan enpresetan askotan egoten da konfidentzialtasun firma batzuk egoten die, etiketak oso garrantzitsu die hemen, informazioarekin egingo dezun erabilera ere oso importantea da, gauz guzti horiekin. Poster bat egitea zehatzen da, esegitzen da ariketa honetan, eta hori izango zen. Eta azkenekoan, arazoen ebazpenean, ni zentratu naiz arazoen ebazpen teknikoan, 45. orrialdea, eta, arazoen, ariketa arazo simple batzu, internet falta zaiola, lizentzia ezin dola jarri zea batean, ondo. Lizentzia ezin dola jarri kontraseñaztu zaiola, horrekin nola soluzionatu gauz horiek. Bale, bost zeatan ja pentsatzen dut lorpen adierazleak lortuta dauzkadala, espero dut bideoa zuentzako ona izatea, baliagarria, eta ondo segi eta hurrengo bideora.